Gaua filma alde batetik, bada Euskal Herriko mitologian dauzkagun beldurrezko eta gaueko historio hoiei omenaldi bat, baita 17. mendean sortu ziren historia hoiekin jolastuz eginiko film historiko fantastiko bat, baina gero beste alde batetik bada ere askatasunari buruzko film bat, ez? Askotan esaten digute bidetik jarraitu behar dugula, ez? Gauean bidetik ateratzen bagara, gauak berak baituen algaituela, baina batzuetan bide zuzen horretatik irten egin behar gara aske izateko, ez? Eta gure beldurretan murgildu eta gauean murgildu. Nik uste txiki-txikitatik Euskal mitologiako alderdi ilun hori, ez, gaueko izakien mundu hori beti erakarri nau pila bat, ez? Nik uste dauzkagun beldurrezko historia, Euskal Herriko beldurrezko historiak hor sortzen dira, eta pixka bat gauaren funtsa. Sorginaren kontzeptua oso tema konplexua da, ez du bakarrik pelikula sorginkeriari eta sorginei buruz hitz egiten. Sorgina berez euskaldunontzako da sortzen zuen emakumea, ez? Matrona edo halako zerbait, baina gero Inkizizioko garai horretan sortu ziren gezurretatik abiatuta, gero sortu den ikono beldurgarri hori gaur egun nik uste gureganatua eta ikono femenino enpoderatu bezala ere gureganatu dugu, ez? Beti da zailago, ez, gau ez grabatzea, gainera batzutan euria egiten zigun, nik beti grabatzut basoetan eta bar, eta higatzea ez da bat ere erreza, beti gogoarekin eta ilusioarekin lan egin da dena ateratzen. Bueno, beti saiatzen gara postu sendoa egiten. Eta kasu honetan, berdin, ez? Protagonista moduan Junen Ogeiras, zugarri aktore inkreiblea da, ikusiko duzue, baina gero bera besarkatu zera batean, dauzkagu hor hiru titana, tridente izugarri bat Euskal Herriko aktore munduan, direla Elena Irureta, Ane Gabarain eta Iñaki Astorza. Egia esan superposik kastinarekin. Ni generozko zinea egiten dudan heinean, munduko generozko zinearen festivalik importanteenan egotea, imaginatu, ez? Gainera sekzio ofizialean. Bertan dagoen harrera ikaragarria izaten da beti, jendeak pila bat gozatzen du zinemarekin. Ez da kritikatzera joaten, ere kritikatzen dute, baina gehien bat zinea ospatzera joaten da, ez? Orduan, guretzako izugarrizko poza. Sitgeseko zinea oso zabala da, generoa ere oso zabala da, fantastikoa, beldurrezkoa, thrillerra denetari dago, eta bertan dagoen publikoa oso zinezalea da. Zinefagoak dira erabatean, ez? Eta alde batetik oso eskertuak dira, baina gero ere dira urtean ehunka pelikula ikusten duten publiko orduan ere, nahiko kritikoak izaten dira, orduan feedbacka ona izaten da guretzako. Nik egiten ditut, nik ikusi nahi ditudan pelikulak. Eta ni publikoa naizen heinetik, espero dut gu publikoa gauaz gozatuko dugula. Jarraituko du munduko beste festival batzuetan bidaiatzen, eta horretaz aparte, aretotara joango da. Kasu honetan, bai Euskal Herrian, bai estatu mailan azaroak 14 estrenatuko da, eta hor jende guztia joanalko da zinemetara. Beti uki baritugu 4-5 proiektu mugitzen, ez dakizu zein aterako den, ez da bat ere erresa filmak finantzatzea, baina hildo beretik jarraituko dut, dauzkan hurrengo bi proiektuak hildo beretik doaz, genero fantastikoari buruz, Euskal Herrian ere oinarrituak, eta ikusiko duzu, lehenengo gaua eta gero-gerokoak.